Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Egunon, gaurkoan Usue herrira hurbildu gara. Zehazki, Usu herritik 6 kilometrora dagoen behatokira. Hemendik Txutxu mendia igoko dugu. Usue mendilerroa edo Usua mendilerroa Iruñeko hegoaldean aurkitzen da. Zehazki, Nafarroa Garaiko udalerrian. Hemendik esan bezala, Txutxu mendia igoko dugu, 928 metro dituena. Guztira, 250 metroko desnibela osatuko dugu. Eta 6 kilometro izango dira zirkularra osatuz. Ikusten duzuen bezala, hemen behatoki honetan kriston haizea daukagu. Eguraldia ere oso aldakor dago gaur. Beraz, ikusiko dugu, ea euririk ez duen botatzen eta gure ibilbidearekin bukatu dezakegu. Goazen aurrera. Txutxu mendia Usu udalerrian aurkitzen da. Zehazki, Nafarroako erdi hegoaldean, Tafallako merindadean. Errota ugariz, inguratuta dagoen mendi honek 932 metro ditu, eta Usue mendilerroan zehar tontor garaiena da. Gure hasiera puntua, Usu herritik 5 kilometrotara dagoen behatokia izan da, eta bertatik 6 kilometrotako ibilbidea atera zaigu. Guztira, 250 metroko desnibel positiboa eginez. Pista hasieran eta bidezidor baten bidez tontorrera iritsiz, Tafallaldeko paisai bereziak eta hegoaldeko eta iparraldeko demografia aldaketa nabaria ikusteko aukera dago. Errotak hurbiletik ikusteko aukera bikaina da. Ibilbidea erreza eta atsegina izanik. Familiakin eta umeekin egiteko ateraldi polita. Usu herriak eskaintzen dizkigun historia eta kondaria ezberdinak ezagutuz. Beno lagunok, ez dugu kilometro bat eskas egin eta bidegurutze batera helduko gara. Hemen bidegurutze honetan zirkularra osateko gu ezkerreko bidea hartuko dugu. Eta gero bueltan, bestaldetik etorriko gara. Hemen dira errotak ikusten ditugu. Izan ere, mendizorra honek errota asko ditu haize ugari egiten duelako. Bagoaz aurrera. Kaixo, beste saio batera, gaur Txutxu mendira hurbildu gara. Txutxu mendia San Martin de Unseko herrixkaren ondoan dago, eta Txutxua izango litzateke Nafarroaren erdialdean eta herribera heldu aurretik aurkitzen dugun azkeneko mendietako bat. Haren paisaia, haren natura, ekosistemak, animaliak eta landareak zuen ganatzen saiatuko gara gaurko saioan. Ongi etorriak eta ea sortea daukagun. Bueno, hementxe ikusten dugu Txutxuren ondoko ondoan bizi den izaki bizidun bat, bada burduntzien familiakoa, odonatoen familiakoa, hobe esan da. Fijatzen bazarete, hor lurreratuta dagoenean, irekita ditu hegoak, aldiz Mari Orratze bakate
abdomenaren gainean. Hemen ikusten zaio ere begiak elkarrekin dituela, askotan Maria orratzetan ere pixkat leku badakate edo buruaren bi aldeetan kokaturi dituztela. Hau eme bat izango litzateke, espezie honetako agarrak gorriak dira, eta emeak aldiz badakate horrelako kolorea. Bada Sympetrum fors colombi, urtidikan pixkat ikusita, eta itxaroten nahi da pixkat inguruan inolako eltxo edo eulirik pasatzen den eta eizatzen duen gero jan ahal izateko. Hauek gero ura behar dute haien arrautza jartzeko, eta askotan urte asko egoten dira urazpian, eta ja metamorfosiaren ondoren helduko forma hau aurkitzen dute. Hau izango litzateke esan bezala, emea, askotan emeek kolore horiska edo berdezka presentatzen dituztelarik. Hemen atzekaldean dakagu Txutxu delako mendia, San Martin Deunseko eta Uxueko herrien bitarteko mendia, hain zuzen ere, bestaldean Lerga herria ere aurkitzen delarik. Ikus dezakezuen moduan, hemen errotak paratu zituzten bere garaian, eta baditu zeinbait, eta gaur egun jartzen diren tamaina asko txikiagokoak. Orain jaia 120 metroko paletako errotak paratzen dituzte eta askoz gutxiago. Zergatik jartzen dituzte hemen errotak? Bere garaian egin zituzten Nafarroaren haizeen mapa, eta ikusi zuten zenbait mendietan jarduera da hau edo esplotazio industrial hau errentegarritasuna zuela, ez? Zer gertatzen da mendi hauetan? Gutxi gora bera Nafarroaren zonalde erdiko mendietan, askotan hementxe elkartzen direla zenbait haize korronte, eta egun desenteko haize korronteak izaten ohi direla. Beraz, gaur bezala, ipar-mendebaldeko haizearekin hortxe mugitzen ari dira. Fijatzen bazarete, pixkat ere paisaia ikusten da, eta hemengo paisai pixkat adierazgarria dena. Batez ere, arteak sakabanaturik, pixkat paisai adesatutako itxurakoa edo. Ere juniperoak eta pixkat baso mediterranear erdi garatutako ekosistema aurkituko genuke hemen. Nafarroa mailan, hementxe bada pixkat esanguratsua den paisai honetako ekosistema. Zer gertatzen da, askotan hemen pixkat Iruñerriko eta Badadigorri eta Baldorbako mendietatik jaitsi egiten direla, pixkat herriberako lautadetara, Pitilla, Santa Kara eta Barreko, Aragoi ibaiko ibarretara. Hemen, erorketa hauetan edo barranko hauetan, hezetasunaren arabera eta urtearen arabera, hementxe aurki ditzakegu zenbait izaki oso bereziak, Nafarroan ikusteko. Hemen ere bada leku polita, adibidez, BTT-arekin ibiltzeko, ze pistak eta leku oso ezagun gabeak ditugu hemen sare hauetarako zuzendutak, ez? Enara eta Gabi gure lankideak Txutxu mendian eta honen natur inguruetan ibili dira, eta gu gaurkoan Usuera etorri gara. Lautada baten goialdean aurkitzen dugu Erdi Aroko herri eder hau. 170 biztanle inguru ditu herriak eta oso kokapen berezia dauka. Izan ere, Usue mendilerroko tontor batean aurkitzen da zehazki 815 metrora. Eta orain, goazen herria ezagutzera. Nafarroako erdialdean kokatua, mendi tontor batean Usue aurkitzen dugu. Behatoki ikusgarri bat dauka, non Pirinioak eta herriberako ordoki zabalak argi ikus daitezken. Usue bere osoan Erdi Aroko adibide bikaina da.
Maldalatzek osatzen dute herria eta beheko aldean labirinto itxurako trazatua zabaltzen da. Ez dago argi noizkoa den Usue. Han bizi izandako jendearen lehen testigantzak erromatarren garaikoak dira. Ustez herria 8. mendearen bukaeran edo 9. mendearen hasieran sortu zen. Oraindik Usueko Andre Mariaren santutegi gotorlekua kontserbatzen da. Bueno, gaurkoan Regino Aiesarekin gaude, Usueko biztanlea da, erretiratuta eta txirrindulari amorratua. Egunon, Regino, zer moduz? Egunon, oso ongi, beti bezala, beraz ongi. Bueno, konta iguzu, non gaude? Gaude Nafarroako herrialdean, Usue izeneko herri polit honetan, Ertaroko herria, izugarrizko patrimonio historiko duen herrian gaude. Bueno, eta badakigu Txutxu mendiaren inguruetan dagoela herria, orduan zer erlazio dauka herri honek Txutxu mendiarekin? Bai, Txutxu mendi, etimologikoki Xutxu, antza denez hor baso asko dago, eta lehen garaita izango zen gehiago, beraz, zute asko izaten zen, eta hortik datorkio izena, Xutxu, gaur egun Txutxu, garapenarekin, gelditu da Txutxu izenarekin. Bueno, erlazioa estua da, hurbil dago. Gaude 5 kilometrotara. Eta, bueno, erlazioa izan da, ekonomikoki, ganadu asko izan da. Artalde asko, belarrak, esan dugu baso asko dagoela. Nekazaritzan ere bai, lur batzu landu dira. Oraindik ere baten bat lantzen da, baina, bueno, ja nekazaritza bera edan da hemen. Eta gero zura hartzeko, egurra eta bai, zutarako, beraz, erlazioa zuzena. Gaur egun, oraindik ere, jende asko joaten da, egunero batzu, pasatzen, paso polita delako. Beraz, nahiko lotuta dago, Txutxu mendi eta herria. Eta gaur egun ere, herriko biztanleek lan egiten dute bertan? Lan egiten dute, batzuek lan egiten dute nekazaritzan, oraindik gutxi. Barriak ere bai, hartaldeak, baina batez ere zerbitzutan bizi gara, zerbitzu garaian, ja esan dut, paseatxera, aizialdia eta erabiltzen da hortarako, eta gero eolikoak daude, eoliko asko. Ekonomikoki, gaur egun batez ere energia eolikoari esker. Baina, bueno, oraindik ere bai, soro bat edo beste hor, sekaleak eta lantzen dira ere bai. Beno, laguno, hemen kilometro eskaz batera, bitegurutze batera heldu gara. Hemen ezkerreko pista hartuko dugu eta berehala metro batzuetara ito batzuekin elkartuko gara. Hortik itoetatik eskuinera joango gara, ja mendian zehar Txutxu mendia edo tontorrera iristeko. Hale, bagoaz!
Iritsi gara Txutxu mendira, 928 metro dituena. Beno, ibilbidea pixka bat deskribatuko dizuet. Hasieratik pista bat hartu dugu eta 2 kilometro egin ditugu gutxi gora bera, apurtxo bat gutxiago. Eta hortik hito batzuk jarraituz, poliki-poliki mendian sartu gara eta tontorreraino heldu gara. Egia esan hemendik Iruña inguruko eta Nafarroa eta Tafalla merindadeko ingurua ikusteko aukera daukagu. Hemen atzean Martins de Uns geratzen da herria. Eta justo hemen nire eskuinaldean atzean Usu herria. Hemendik ere Elo mendia ikusteko aukera daukagu, eta ez bakarrik hori, hemendik ere Urbasa handia ere ikusten da. Egia esan, naiz eta hemen Tafallaldeko edo Usu mendilerroko mendirik altuena izan, aukera asko daukagu inguruko mendilerro asko ikusteko. Beno lagunok, hemendik zirkularra osatuko dugu, lehenagoltik esan dizudan bidigurutzera helduz. Poliki-poliki pista hartu eta pista barna gure hasiera puntura, muga puntua izango dena, iritsiko gara. Bagoaz. Bueno, hemen Txutxuren hegoaldean ikus dezakegu nola apurka-apurka mendiak edo bailarak bat egiten duten, ez? Pixkanaka altuera galtzen doaz, jeizten ari dira, pixkat herriberako forma laua lortu arte, ez? Hemen sedimentuek bera egiten dute, eta hementxe ikusi dezakegu pixkat zenolako bailara txikiak, pixkat zabalak, eta zenolako vegetazioa pixkat landuta urteetan zehar, non orain pixkat abeltzantza bera egin duen, baina oraindik antzematen da pixkat ohiko nekazal ohituraren pixkat partzelak edo piezak, bai? Hementxe, San Martinen, Ujuen, Usuen eta holan, ikus ditzakegu nola delako bokaz edo mosaiko paisaia dena, ez? Fijatzen bagara, ikus dezakegu nola badaude pieza txikitxoak, igual olibondoekin, edota almendroekin, eta zenbait fruituetako piezak, non pixkat berezitasun eta ekosistema edo mikroekosistema ezberdin ahalbidetzen dituztenak animali ezberdinak, ez? Paisaia hau izango litzateke urretxoria, usapala eta hartzandobia pixkat jasaten duen ekosistema hemen Nafarroan, ez? Argioiarra ere hemendikan ikus dezakegu eta zenbait hegazti hala nola harrapakariak ere. Zenbait baso, batez ere artadiak eta pinudiak, errepoblaziokoak, eta hortxe, altuera galduz, esteparaino, ez? Pixkat Pitilla, Santakara eta Nurrutian ikusten direla Aragoi eta Argai baia bat egiten dutela hor Funesen, eta pixkat beruntze egiten dutela Ebro ibaiaraino, ez? Oso adierazgarria da, pixkat haizetxua, baina udako egun berotsuetan eskertzen dela pixkat haizea, baina igual Nafarroaren iparraldean pixkat giro ezea edo euritsua daukagunean, plan aproposa da, mendi hauetara etortzea eta bertako paisaiaz eta animaliaz eta gastronomiaz gozatzea. Ze adibidez, Erdi Aroko Usueko herria eta bertako herrisken pixka gastronomia eta jendea eta haien landetxea pozik pixkat antolatuko gaituzte pista bizitatzeko eguna eta aukerak.
Txutxuko igoeran, hegoaldetikan, badugu Gerindako mendizerran ipar mendebalderuntz. Hortxe, hegoalderuntz begira ere, pinudi batzuk agertzen dira, eta ja lautadara jaisten diren bailaratxo txikiek, pixkat nekazal eta baratzezko aukera ezberdin izaten dute. Hemen atzekaldean ikusten den moduan, bakagu olako naste, borraste edo bokas edo mosaikoko paisaia deitzen diogun paisaia berez. Agertzen dira mahastiak, intxaurrondoak, olibondoak, eta, baratz edo nekazal ezberdineko pieza horiek ahalbidetzen dute hemen Nafarroaren erdiko paisaia eta animalien pixkat berezitasunak. Bailara hauek urtearen arabera eta sasoiaren arabera ezetasun gehiago edo gutxiago izaten ohi dute. Denen buruan dakagu orain dela denbora luzeko egondako uholdea, non pixkat urrengo bailaran, iaia Aldorban, bota zuen ekaitza. Hemen askotan ezetasuna hegoaldetik dator, eta nahiko zaila da predikzioa egitea, eta jakiteko pixkat zenbat litro ur botako dituen hegoaldetik etortzen diren ekaitz horiek. Ur horiek askotan iaia biltzen diren zingira endorreikoan deitzen dioguna, edo erreserba naturala dela Pitillaseko zingira, dela Nafarroko zingirarik handiena. Hemen botatzen duten ur guzti horiek, gravitatearen bidez, barrankoen bidez beheruntze egiten dute eta han biltzen dira guztiak. Endorreikoa esan nahi du ez duela naturalki joateko lekurik, eta bakarrik lurrindu egiten dela, eta bada pixkat barranko guzti hauen biltzen den eroritako urak. Eta zuk, Regino, pertsonalki zer harreman mota daukazu mendiarekin? Ni joaten naiz edo noiz, txirrindulez batez ere, baina ez mendi hortara pasatzen naiz hortik, ze hori bilbide polita daude inguruan. Txutxu mendiko iparraldean badaukagu Lerga, hegoaldean badago Dermio bat eta Kanposantua, Ardui deitzen da. Handiaga badago ekialdean, oso pista eta paseo politak, eta mendebalean San Martin. Orduan, ni pasatzen naiz hortik edo noiz, baina jarraitzen du niri bilbidearekin. Eta, gaur egun gazteek ere nola zer motako harremana daukate herriarekin eta ere mendiarekin? Herriarekin gauza bada, herria bizi da gaur egun, esan dugun bezala, nekazari gazte batzuk gelditzen dira, gero eta gutxiago, hainbat mantentzen direla, Europar Batasuneko laguntza horrekin eta gelditu direna, gutxienez ez dut alde egiten, lehen bezala. Kontutan izan behar dugu herri honetan txikian nintzenean bizi ginela 1200 bat, eta gaur egun 200 biztanlera ez dakitik izan dela. Orduan, gazteak hemen, turismoari esker, ostalaritza mantentzen da, baude ostatu onak, Lauren bat, eta gehi taberna. Orduan, hori asteburuetan hau betetzen da. Jendez, eta garai batzutan iaia ezin daiteke sartu. Kotxeak eta jendetza, izugarriko jendetza etortzen da. Herri turistikoa da, baina sartu zuten estatuko politenen artean, eta gizarra kontuatu zaeten, horre propaganda egiten du, turismo asko dago. Baina turismo hori esplotatzeko gelditzen dira denda batzu, Almendra Garapineda oso oizkoak dira, denda batzu, eta batez lau ostatu gehi herriko taberna. Beaz, gazte nahiko zaila dute, nela topatzea, gelditzen dira gero egeltzero bat edo beste, ere bai. Zaila da, industriarik ez dago, eta dagoena, baina lasai, herria mantenduko da. Lehen aipatu dugun bezala,
duen patrimonio historiko-artistikoa kontutan izan da, hau ez da segula santan desagertuko. Bai. Beste posibilitate bat bazegoen, bista gidatuak eta hor lanposturen bat izango zen, eta gu erreklamatzen dugu, hemen badago batzorde bat, udal patrimonio defentsarako, eta nahi du lortu giltzak jartzeko langile bat, gida bat, eta datorrenari erakusteko edo noiz, eta ez, berritu ondoren, Nafarro gobernuak izugarrizko dirutza inbertitu zuen, baina gero pespikua giltzartu du, eta bakarrik gordetzen du giltza apaisak, herriko apaisak. Orduan, biztak egiteko egiten dira Giarte, enpresaren bidez, herriberriko jauregiak kudeatzen duena, baina behar da kopuru bat, eta hori edo noiz, kopuru hori ez da osatzen. Orduan, jende asko eta asko etortzen da ona, eta gelditzen da herria duen politena ikusi ezinik. Bale. Lortuko dugu noiz bait giltza hor konpartitzea, apaisak bere giltza, baina udaletxean beste giltza bat, eta jartzen baldin bada gida bat, hori da gure helburua. Baina ez dakit lortuko dugu. Orduan, esan diguzu oraintxe, turista asko etortzen direla, baina zuk adibidez, zer rekomendatuko zenioke zure lagun bati bisitan etorriko balitz? Konkretuki zer egingo du? Zalantzarik gabe, hemengo interesgarriena badaukagu gotorlekuan. Gelditzen diren dorreak, eliza, baina, gelditzen da, izan zenaren 20% baldin bada. Dakizuen bezala, hori, Nafar osoko kontua. 16. mendea konkistaren ondoren, defentsak erauzi zituzten. Eta hemen utzi zituzten bi dorre eusten diotelako elizari. Baina dorre nagusia oraindik Kastillazo deitzen dioguna eta aztarnak gelditzen dira. Induzketa txiki egin behar da ikusteko gor zegoen oinarria. Baina, oraindik ere gelditzen dena ikaragarria da. Alde romanikoa, gotikoa, ikusteko bi arte horiek zertan dautzan, adibide bat eliza hau da. Gero margo, ertaroko margoare bai, margo gotikoa, koro ikaragarrizkoa, gero dorretatik ikus daitezken inguruak, galeria gotikoa, zer esanik ez, baina behar duzu denbora asko, badauka hori bai Carlos Bigarrenaren bihotza, hor Ama Birjinaren ondoan, taila hori bada 12. mendekoa, alde romanikoan dago, hausideak oso politak, ikaragarrizkoa da, behar da denbora asko. Gero badaukagu beste eliza bat, Ertarokoa, San Miguel, baina hori ondatuta dago, eta gero eta ondatuago, ze hor diru publikoa ez dute inbertitzen, eta apezpikutik ez dute zer egiten. Ezitu dute, jendea zurbiltzeko, ze arlanduak, zilarra, eror daitezke edo noiz. Hor, dirurik ez da inbertitzen, hor gelditzen da, erori arte, baina polita interesgarriare bai. Eta gero herri osoa, iaia eguneko egunean, Ertaroko herria, harri bizia duzu hor, harri gutxa, bere arkupeak, enparantzak eta bar, herri osoak ez dauka galtzerik. Deskantxo txiki baten ostean, orain jaitsierako bibilbidarik ingo diogu, baina ikusi hemen atzean zelako ekaitza dagoen, nola ikusten den hodeia sartzen eta ura botatzen, ikaragarria. Eta gainera sekulako aldaketa dago Iruñeko aldearekin konparatuz, Iruñeko aldean eguzkia baitago. Ikusteko zelako ezberdintasuna dagoen Nafarroko kliman. Hemendik bagoaz Beranzko bidera, berehala hemendik etorri garen bidetik pista hartuko dugu. Hemendik atzetik ikusten duzuen pistatik etorri gara eta erroten zarata entzuten dugu. Hemen bidezidor txiki hau hartuko du, gu muinen gainetik doazen.
Bale, eta helmuga puntura iritsiko gara. Beno lagunok, iritsi gara gure helmuga puntura. Gaurko ibilbidea guztira 6 kilometro izan dira. Eta hemen, Usu herritik kilometro batzuetara dagoen behatokitik atera gara, eta 250 metroko desnivel positiboa egin dugu. Zirkularra osatu dugu. Hasiera batean pista batetik hasi gara, eta 2 kilometro inguru egin ditugunean, ito batzuekin elkartu gara, eta hortik tontorrera, kilometro batera, hor mendian ibili gara. Egia esan oso ibilbide erraza da, oso gomendagarria familia ume txikikin egiteko, baita lagunekin egiteko ere. Gainera denbora gutxian egiten den ibilbidea da. Hemen ikusten duzuenez, haizea jarraitzen du. Eta lehen esan dizuedan bezala, mendizerra honetan errota ugari daude, badakigu zergatik den, haizeagatik. Lehen ere bai, ekaitza etortzen zela ikusi dugu, harrapatu gaitu. 5 minutoko ekaitz txiki bat izan da, baina harrapatu gaitu. Beno, hemen bukatu dugu gaurko ibilbidea. Usu herrian dagoen historia guztia nire lankideak kontatuko dizue. Hurrengoan ikusiko dugu elkar. Bueno, askotan gure garapenaren helburuarekin eraikuntz handiak egiten ditugu, pixkat guztion mesederako edo interes generalearen pixkat ardatza bilatzen dutenak, baina nik uste askotan pena merezi duela buelta gehiago ematea pixkat jasangarritasunaren ideiari, ez? Hementxe adibidez, ikusten dugu Nafarroako kanala, eta pixkat badaude eremu batzuk non zeharkatzea oso zaila egiten zaiela, adibidez ugaztunei, batez ere tamaina txikikoko ugaztunei. Askotan ikuste pena merezi duela, agian batez ere ikerketen ondorioz, pixkat zeharkatzeko aukera gehiago, eta askotan erortzen direnean animaliak igotzeko rampak edo. Hori izaten hori da, askotan trampa mortal desente, adibidez sifoiak, pixkat ubideak errepiden edo bideen behetikan pasatzen direnean, askotan karramarroak edo igelak egoten dira hor beheko lekuetan, eta harrapakariren bat jeisterakoan gero ezin dute igo, ez? Orduan badaude soluzio batzuk, atropilloak pixkat ekiditeko, edo eta itoketa hauek ekiditeko, eta nik uste gero eta gizarteak ardura gehiago ematen diola jasangarritasun eta iraunkortasun pixkat hori, ez? Bai gure garapenari, bai gure hurrengo belaunaldiak pixkat hobe egon daitezen, baina nik uste badaukagula ardura, garaia eta premia beste espeziengan pixkat pentsatzeko, ez gaude bakarrik, eta azkeneko hilabete hauetan ikusi dugun bezala ekosistema guztiak bat egiten dute, ez dela idei bakarra bat, eta saiatu behar garela pixkat garatzen
gero eta kalte gutxien sortaraziz gure jarduera industrialetan eta pixkat garapenaren ideia horretan ez. Txutxutik bera egiten dugu eta bertako urek jarraitzen duten bidaia jarraituz ailegatu gara Zidako ibaiaraino. Orain lehorte garaian gaude eta oso ur jario gutxi jaisten da ibaiatik. Hemen Erriberako eta Nafarroaren erdiko ibaietan aurkitzen dugu pixkat korredore biologiko edo animaliek erabiltzen dituzten errepide naturalak. Ura bilatzen dute eta hemen aurkitzeko aukera dakate. Bai ugaltzeko, bai elikatzeko eta bai hemendik mugitu ahal izateko. Hauxe izan da gaurko saioaren amaiera. Espero dugu txutxuren inguruko ekosistemak, paisaiak eta ezaugarriak gustoko izatea. Hurrengora arte eta mila esker. Eta bueno, Txutxu mendira ere eramango zenuke bisitatxo. Bai, naturzarea bada zalantzarik gabe. Ze hortik ere bai, dorretatik esan du ikaragarrizko ikusmirak daudela, badaude behatoki batzu ikusteko Pirineoa, Monkaio, alde batetik bestetik, eta Txutxu menditik ere bai, hor herri mordo bat, Txutxu mendi badago 932 metrotan. Herria baino iaia 100 metro altuago. Eta hor, Lerga, Eslava, Iensa, Gaztea, San Martin, Pitiaseko aintzidea, alde guztatik oso ikusmira polita daude. Paseo polita, ez luzea, horrezatik, jende asko adintzuak ere bai, jubilatu jaten dira, pasatzen, herritarrak, eta joan datorrean egiten dute gehienez, hori 9 kilometro edo. Eta merezi du, goraino igotzea, Bai. Eta hor ikusmira polita. Bale, oso ondo. Eskerrik asko benetan, eta, bueno, etorriko gara bisitan noiz bai berri ere. Bueno, hemen egongo gara,
Bueno, eta bisita honen ondoren gu bagoaz, hemen hain ospetsuak diren almendra garrapinatuak eta hartzoi apurra jatera. Hurrengora arte! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.